Antxon ongietorri zita zitale. Baina ez da zu kantora dut gauzera baitu. Uz. Alegia ongietorri zuri da jubilen. Ah, eskerrik asko. Vale. Hemen dauzkagu besteak beste probatzeko jogurra eta wasabia. Hai? Birikak. Ez dakigu zerenak edo norenak. Biotza hemen. Burmuina. Begiak. Lanaia zukua tabaskoarekin. Dena oso goxoa. Orduan idea, Antxon. Batak besteari galdetu eta besteak egin behar du erantzun. Erantzun edo jala, Antxon. Man esku elkarri anaiok. Anaia. Venga, galdera. Hasi bai. Antxon, gazteako esatarien artean, Antxon, norekin konpontzen zara hobeto. Eta okerrago. Wow. Hori erantzun edo bestela edan beharko duzu laranja zukua eta askoarekin, Antxon. Hobeto? Bai. Vale. Beti nire burua... Nik burua madaukat izen bat, Antxon, izen hori esamara daukazu. Ainoa Vitoriarekin oso. Ainoa Vitoriarekin. Lagunen laguna, naiz. Ni. Aipatu izan dira gauza asko, eta jendeak galdetzen du, baina erantzunik ez da inoiz iriste. Ainoa Vitoriarekin oso. Oso. Eta... Oian Begarrekin izan ditu hor... Oian Bega, bai? Tirabira batzuk. Ez roba, broma. Tirabirarik ez dugu izan oianekin. Oian ezagutzen dugu. Tipo oso maita garria. Bueno, bat esate aldera. Oian! Beste guztiekin oso. Oso ondo, vale. Erantzun da. Ni jarriko dizut... Burmuin pixka bat. Zeren burmuina, badakizu? Bueno, hosti. Gizaki oso txiki batena, igual. Ez dakiz zerena, eh? Eta galderak dio, Julen. Bueno, galdera baino da ariketa bat. Bai. Ordenatu. Ordenatu. Didako lantaldea, onenetik txarrenera. Hori da irizpidea, eh? Onenetik txarrenera. Eta izenak hau dira. Bai. Jongi, Garmen, Xabin, Maialen Artzailuz, Ainhoa Sánchez, Imanol Aparicio, eta Joseba Olagarai. Zenbat? Asko dira, eh? Hemen txauzkazu. Ah, bale, bale. Osea, bale. Ordenatu egingo ditut. Hori da. Burmuina ezatea. Baina ordenatu onenetik txarrenera. Onenetik hasita. Beste egon hola. Bale. Nor da onena, Julen? Jon Gotzon. Ados? Nor da bigarren onena? Hostia. Arazoak. Arazo larriak. Kau, ja, ja abiatu duzu zerren. Bai, bai, bai. Ja, zera, bai, bai. Jarraitu ingo dut. Bai. Jon Gotzon onena, bigarren. Maialen Artzailuz. Ados? Nor da... Zema dira denera? Txo, ordenean. Hirugarren, hirugarren. Hirugarren orduan, nor da... Ja, erdi ipordiko. Edurne. Vale. Nor da pixka da txarragoa? Vale. Xabin. Vale. Gero... Jarriko dut... No, eske gero... Gero lagunek... Esplikazioak eskatuko iziate, eta ni zer! Imanol Aparicio? Ez da ze... Bakarra geratzen da? Ez, Sánchez eta Olagarai. Ados? Vale. Ainhoa Sánchez? Eta? Azkena Olagarai. Okerrena. Bai. Vale. Ordena hori da. Jongi, Artzailuz, Garmen, Xabin... Aparicio, Sánchez eta Olagarai. Erantzun da, uff. Osa no. Antxon, ahi ba? Igual jandiozu norbaiti bihotza nahi gabe. Prest! Bueno. Antxon, eldu jozu... Jogurrari. Ez? Igual, jogurrari igual jule. Nik jogurrari elduko jule. Jogurrari ez dudan burmuña oso goxoa dago. Burmuña, burmuña. Baina bigarren eskuko... Kubiertoak ere jarita auskazu. Antxon, edo bestela erantzun, nor da gure kaxako kolaboratzailerik... Txarrena, noski. Txarrena. Txarrena, Jon. Izen bat eta bakarra nahi dut. Vale. Ni kanpo nago ez nahiz kolaboratzailea. Eta kolaboratzailea. Kola... asko dira. Egingo dugu errepasoa. Ez. Ahoz gora. Esan bat, txarrena. Euskal bat hau freskatzeko. Kolaboratzailea txarrena jode. Zer, kabroi bat zuzera. Oso kabroiak. Oso jamela iztua zer. Gure kaxan... Antxon, kolaboratzaile bat, txarrena. Txarroin, txarroin, Julen. Jode, nik... Nik horrela ez zaitut estutu, eh? Izan duzu demora pentsatzeko. Badago kolaboratzaile txarrik, gure kaxan? Ez dugu, ez dugu kolaboratzaile vale. Txarrik. Eta honen artean txarrena zein da? Nik badaukat bat buruan. Ze ondo ez dugara esan behar. Ja. Yeah. Esan zuk? Begira. Badak. Kolaboratzaile baten lana baita. Saioaren norabide berean arraun egitea.
laguntzea, dena bide berean joan gaitezen, kolaboratzen, txarrena da, Marta Elvira. Ze Marta Elvira, Marta Elvira da, da pirata bat. Gu ari gara arraunean. Elvira da txarrena? Gu ari gara arraunean, guazen ara! Eta etortzen da Elvira eta, be, igual joan gara, beste aldera. Entreteni garri aldi berean. Entzun dizu Martak. Vale, oso. Marta. Erantzun da, jano, oso. Bai. Ari zait, ahoa sekatzen. Ur pixka bat badago, ez da? Bai, bai, eman trago bat horri. Eman viaje bat. Atera, atera, eura, jule. Venga, egin dezagun topa. Errexa da! Eta, nahi bazu. Landarea. Bizitza osoa. Ze gogorra, hau, jule. Ez dago eskubideri. Bizitza osoa Tolosako inauterietan egon gabe, ala bizitza osoa kirolik egin gabe. Ze dilema, jode. Ha, igual zuretzako hori dilema, ba. Bizitza osoa karnabali gabe edo bizitza osoa kirolik egin gabe. Julen, ea anai bat galdu behar dudan gaur, kirolaren izenean. Ba. Beira, arau bat atatu gaudu. Nork erantzun behar duzu, edo nik? Erantzuten baduzu. Nahi hau duzula kirola egin inauzeria baino, bai? Nik erango dut hau. Vale. Baina, erantzun behar duzu egia, eh? Ba, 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 ez, ari nahiz pentsatzen, jarri behar da bizitza bat balantzan, Antxon. Bost egun edo irurun da irurogeita, bost egun. Hor da duzkagu San Juanak, ere, Tolosan, oso politak. Baina, inauteririk ez duzu, ez duzu, ez zara sekula parrandan aterako, astelenitan, zaldunitan, ez duzu segula alboradari biziko, sekula ez dira, Julen? Nioiz gehiago ez. Eta etorriko dira urrengo belaunaldiak akaso, eta ezingo duzu eurekin ezer ospatu, ostegun gizenik ez da izango ja sekula. Eta izango dituzu krosak, eta triatologiak, eta entrenamentuak, eta tablak, eta pulsometroa. Badakizu zein den problema? Ez dakidala zein den nere egia. Hostia. Esango banu... Psikologo bat, ez ere. Esango banu, inauteriak nahi ditu dala, eta kirolik egin gabe bizi, ez dakit egia esaten ari naizen. Eta esango banu, bale, kirola egingo dut, baina inauteriak kendu, ez dakit egia esaten ari naizen. Bueno, esan, esan. Julen, zuk ez badakizu. Bale. Aukeratuko dut, kirola bai, inauteriak ez. Dana, desastre bat. Nola enredatu naizen, ero. Ez, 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 baina azpian dauka tabaskoan, Jon. Eman, eman, viaje bat. Eman viaje bat, azpian dauka. Txu. Ez. Ez, Jon. Eran zu gorain. Ari nahiz ikusten. Hostia. Ari nahiz ikusten. Hor. Eman orain, Jon, viaje etxe bat honi. Venga, oso, oso. Hau da, anai zaharrak. Venga. Duen botere ilusioa. Orain azken tragoa zu, Julen. Ez? Inauterien alde. Inauterien alde, Julen. Tragoa, inauterien alde. Tragoa. Venga, tragoa. Julen. Bai, trago bat, Tolosako inauterien alde, topa. Trago bat. Venga, Julen. Txin. Jose, ze, eskaxa, tipo. Hortxe, tabaskoa, gozo. Venga, oh, segi. Ah, horrein inaiz! Jarrai daigun, anai! Nik aurrez, Julen, bai? Proposatutako erronka. Begiak. Ea zuretzak ere hartzen duzun. Begiak. Iniziatiba hori, showaren alde beti, Julen, begiak. Showaren alde. Nor da, Antxon? Bai. Oso galdera simplea. Esatari hobea. Oh. Bale bat edo bestea, noski. Julen Telleria. Bai. Edo ni? Edo Ibon Fernandez. Wow. Daude ben kameren atzean. Gazteako lankide pila bat. Horrela. Baina esan dute... Vampiroak ezera! Esan dute ezin diakula referentziak. Orduan ez dago, inor. Nor da esatari hobea, Julen edo Ibon. Lagun bat irabazi dezakezu, anai bat galduz edo aldera. Ez, anai dikezu aldo. Esango dut, oroar, neurketa sistema horrela oso orokor bat edo hartuta, Julen hobea dela. Orain, zenit, bekadune izan egiten, Ibonekin, berarekin hasi egiten. Eta Ibonek badu publiko zehatz batekin konektatzeko gaitasun, tonu, alako zera berezi bat, akaso zurea bezain unibertsala ez dena, baina
zera konkretu horretan, publiko konkretu batean, zurea baino, desente hobea dena. Espero dut, Ibonek zerbait ulertu izana. Musika ardat izango duena. Hain erantzun luzeak ez du balio. Erantzun duzu. Ibon Fernandez, beste. Vale. Erantzun du, ez da? Vale. Oso ondo erantzun du. Bai, bai, orain zu. Venga, barriro. Ah, ni naiz. Bai. Biotzar. Biotzar. Ez que, ba. Hago gerrexa dira. Ez que hago gerrexa dira. Poste naiz, Antxon. Guta gutarrak saioan ezagututzen dituen, Iban García. Bai. Eta Julen Hernández ezagututzen dituen. Biak. Hola, Julen, bai. Youtuberrak biak. Bai. Oh. Nor da youtuber robea. Nor da youtuber robea. Ez que, Julen eta... Eta horrela. Arteko. Ma! Zenbakiek diote hola Julen, oso kerez bali manago, lehen bai. Ah, igual orain... Ez ez, zuk. Zuk, nor da hobea? Nor da okerragoa? Ze, zuk esan duzuna, ze erreixa litzateken, Iban hobea da. Hola Julen hobea da. Iban, entzun. Hola Julen hobea. Vale. Urrengoa, ah, nirez. Ez que Iban ez da sarretuko. Antxon! Bai, zer. Zeren... Zeren aurrean jarriko nauzu orain? Bai. Birika, Antxon! Hor dituzu kubiertoak. Artu, Antxon. Edo bestela birika osorik jarriko duzu. Antxon, zure bestela... Antxon, egingo dut? Moztu puska bat. Moztu puska bat. Ba, daugate empanadilla itxura. Bai. Pentsatu empanadilla girela, Antxon. Hostia. Ez, baina hori moztu gara dukazu dena. Ya está, moztuta dago. Horror. Hostia. Vale. Markatu, Moztu. Oh. Bai. Eta... eta... Ez, beste. Ez. Vale. Vale, jarri sardeska, Antxon, ahoaren ondoan. Hostia. Edu tener horiari ondo, galdera egite gizuan mitartean. Hostia. Gure kasan egin dituzun elkarrizketa guztietatik, zein izan da, gonbidatu bordeena, parentesi artean, gilipollas. Artzen da, itxi parentesia. Bueno. Erantzun bat. Amaia Zubiria. Ez dut nik parentesiaren izenean izeingo, eh? Instagram dauka. Parentesia, kendu. Baina ia, Amaia Zubiria. Ia, dagoela ia, Amaia Zubiria beste fase batean dago. Beste bat, ia, izan du ibilbide bat, izan du arrakasta, ezagutu du arrakasta osake, falta. Joan zaio arrakasta. Ez da inor, ez da inor horrein, entzun. Entzun. Izan du arrakasta, gero arrakasta falta, gero berriro arrakasta. Hori guztia ia pasatzaio. Eta egin genuen gure kasean saio berezioa gainera, bai. Emakumeen egunaren arira, emakumei eskenia, feminismoa ardatz izango zuena, eta bar, zurein Hidalgo bera ere gonbidatu genuen, Amaia Zubiria. Eta gogan dut, Amaia Zubiria iritsi zela platora. Ez zuen nahi, ez zuen etorri nahi, ez zeukan egun horretan. Gogotxarrez! Bai. Gogotxarrez, ez etorri gure kasera. Baina etorri zen alako. Eta, au, eta emakumeen azierteko egunaren saio eta bi mutil. Eta arrazoi zuen. Bai. Baina kritika hori guztiak adierazteko modua eta izan zen oso. Gogan dut ez dut, baina emakumea hau. Erantzun duzu. Amaia Zubiria. Ez duzu probatuko... Buf. Ez, probatuko zuzuk, ja. Zulatuta dagoen. Klasiko da, Julen. Bai? Dilema klasiko. Aita edo ama. Bai, hori xa. Nor, kontuz? Nor, salbatuko zenuke lehenago. Salbatu, eh? Bestela, hil egingo da, Julen. Bale. Hil eta asko sufrituta gainera. Ez da izango eriotza bat horrela. Pa, jone egin da, goxo, txoritxiki bat ezela, ez. Ja? Bai. Ama. Bueno, aita, ba, sufritzera. Atxo, zuke bat dituzu hemen esplikazioak. Gure aita oso autonomoa da. Aitak ez du laguntzarik behar, inork salba dezan. Ama? Amak gehiago estimatzen du laguntza. Mm-hmm. Bai? Ja, gure aita kapaza hiltzorian dagoela laguntzera joan da esateko. Txo. Horrela lagundu barri dazu, horrela ez. Amak laguntzera joan da emango lehiguke besat, deazta. Aita, zure maite zaitut. Baina, ama salbatuko nuke lehen daizi. Bai? Jar... Azken Antxon! Polita da. Gustaten zait. Begiak. Lehen ere aukeratu izkizut begiak, ez da? Begit. Berriro.
Bizitza osoan, Jon, musikari jo gabe edo bizitza osoan, Jon. Bere muga eta ez muga, umorerik egin gabe adiskide. Bizitza guztia, alegia, umorea telebistan eta irratian ez. Igande gauetan lagunekin bokadilloa jaten ari... Musikari egin gabe. Musikari gabe. Da, pasako nuke bizitza, eten gabe... Keinuak egin. Ez, baina hori da musik, airean musika jotzea. Ezin da. Kendu umorea bestela? Ez. Ez que humoreri gabe... Jamegia? Ez. Humoreri gabe ezin dut. Vale. Ze humor... Niretzako txorakeri bat esan, eta norbait parrez ari dela ikustea, da gasolina. Osondo. Bateria jotzea izugarri gustatzen zait. Azkena falta zaizu, Jon. Azkena... Begira, jogurra, Julen. Bai. Eta horrela... Bai. Igual zerbait probatuko duzu, ze bestela ez duzu ezer probatuko. Jango nuken gauza bakarra bixera. Beste dilema klasiko bat. Guta gutarrak, ala gure kaxea, zein da? Txarrago. Saio txarrago. Guta gutarrak, ala gure kaxea. Zein da? Txarrago. Julen. Esan gut? Bueno, edo edan jogurra eta esan gutel. Edan zerbait. Ja, edan gut. Baduka? Julen! Eta orain erantzun. Joder, ogirik edo ez dago? Urak kontuz, Julen, egiten du zabaldu. Ez da broma, eh? Julen? Uf. Daukata gaua oso beroa orain. Hai. Txarra gaua gutagutarrak. Zergatik. Pena ematen dit, hau esateak. Bai. Ze da estereotipo eta topiko batzuk aizatzea. Ja. Gutagutarrak behar du Euskal Herriak. Gutagutarrak bezalako gauzak behar dira legia. Eta defendituko ditut beti. Egin behar dira. Gero, nola egiten den eta. Gure kaxa hobea da, besteak bestean, Jon. Aurkezleak hobea direlako. Jode, ni hasieran edo orain pentsatu nahi dut, ez? Hortik hasita. Gero, formatoa ere gehiago gustatzen zaian ez, maia, sofa, ez? Hortara jolastea, politago da guretzat, niretzat. Orduan nahiago dudan ez, esango dut hobea dela hori. Beste ez da txarra, eh? Okerra ba. Ni ere ikusi lehenengoa atalan, Jon. Juan, guta gutarrak nahi eran, eta ikusi lehenengoa sartu eta ze... Anjulen txikia. Hobea ezin duzen. Abon. Baina... Epena maten dit, jendeak esango duelako igual, bai, realitirik ez Euskal Herrian ez zaizkigu horrelako gustatzen bai gustatzen zaizkigu. Ta ikusten dituzue. Ikusten dituzue. Demontre. Azkenan, Jon. Hau estra bada. Bai, estra bat. Zein da, zure anaiaren gandik... Oh, terapia. Ez dut esango urdurien edo desero soen jarrera, ez gorroto duzun jarrera hori. Gorroto, Zuma demora dugu. Ja, erantzun. Gorroto duana da... Eta gogoratu ni naizela zure nahian, Jon. Ez dago este nior. Gu daki gula. Nola? Ez dago anairik. Aia, badakitak. Zutaz, gehien gorroto duana... Euskal, perfecto azarela. Eta usatzen hori. Beh... Antxonek erantzun guztiak eta gero justifikazioa dator beti. Horain jogurra. Perfektua zara. Uf, zaki zerbatik. Eman viaje bat horri. Kontua da, gauza asko egite dituzula oso ondo. Nolabait, bazara ispilu bat nire ahulgune batzuk eta ikusteko. Julen da nahiko tipo ordenatua, antolatua, txukuna, ni ez. Mediorik, horrelako nahiz, talisto, baina batzutan esaten dut. Ostia... Joder... Zergatik hain zuzen, zergatik hain normal, Julen. Zergatik hain normal. Hain ondo korri egin, eta hain ondo ezkondu, eta hain ondo hipoteka bat, eta... Joder, Julen. Ostia... Atera pixka bat. Atera... Etorri lokatzetara pixka, eh, Julen? Beste batzuk ari gara bizitza, pasioz bizitzen. Eta gaur rondo, eta bihar gaizki, eta drama. Eta Julen,
Ondo, ondo. Kilometroa iru berrogeita marrera. Buelta? Hau dena esaten ari zinen bitartean, esan, ostia, nik ze gorrotoko nukean jonen handik. Gauza bat. Irratira iriste... Ez, julen hori. Zer? Hori da. Bai? Berandu iristea. Gorroto duana. Gorroto. Hate. Ez, ez, baina... Honek izan barro pixka bat, puntu katartiko bat izan. Ez dut erantzun. Ireki dizut nire bihotza. Ez dut erantzun. Esan godu, iristen zarela, goizeko zazpitan didazten da, minutu bat lehenago eta... Ez, gaur minutu bat lehenago erez. Minutu horretan. Ostia, eta nik oso baizki pasatzen dut. Eta hortik dator, orain tira sokari. Ah, bale, bale. Tira sokari... Bueno, edo, bestela jan bihotza. Ze sokari tirarik egiten ez bazaio, erori egiten da, sokaren beste aldean dagoena. Esan, esan, bale. Antxonen gantzontzilo barrenean daudenak, erori egiten dira bera, eta hor, dago. Behin esan zuen, Televisión Españolako orkezle batek, hor pixua dago, hor karga bat dago, ez da? Antxon! Torre Iglesias. Tia? Antxon? Zer. Zer. Antxon, askotan sensazio da horrela. Horrela dauzkazio una zintzilik, Antxon. Bai. Zer? Bat gutxi, zazpietan puntu, gaur, iritsi. Ba, horregati bagarrik. Ez, hori da ondorio bat, Antxon. Jode zen azka. Erantzun dugu dena. Perfektu da, bera. Top, Antxon. Ni ez. Gure gatik. Aita, zure maite zeku. Hala, Julen. Verán de vos. Gaztea.